Egunon lagunak, nahi duzu ikusi zenbat hasi diren gure setarrak? Goazen ikustera. Ikusten duzue zenbat hasi diren gure setarrak? Gero eta luzeagoak hasten ari dira. Gero eta potoloagoak egiten ari dira. Lehenengo jaiozenak, handienak, hilabete eta aste bat dauka. Batzutan setarrak lo bezala geratzen dira. Burua altxatzen dute eta ez dira mugitzen. Estatua bat bezala geratzen dira eta ez dute jaten eta egoten dira horrela, lo bezala geldi. Setarrak geldi geratzen direnean, azal zaharra kendu behar dute. Eta horretarako, pizkanaka mugitu egiten dira azal zahar hori kentzeko. Galtzerdi bat izango balitz bezala, txiki geratu zaien galtzerdi bat. Ez dute behar. Setarrek azal zaharra kendu behar dute hasten jarraitzeko, handiagoak egiten jarraitzeko. Azala kenduko dute bere bizitzan zehar 4 aldiz. Begira, hemen ikusi aldugu zelan setar batek kendu duen bere azal zaharra. Bai, hemen geratu da setar baten azal zaharra. Ez du behar, kendu egin du. Galtzerdi bat izango balitz bezala, kendu egin du, txiki geratzen zitzaiolako. Ikusten duzu, ezta? Begira setarrak ze azkar jaten duen hostoa. Eta zelan egiten dituen zulotxoak hostoa jaterakoan. Agur lagunak, agur, hurrengora arte.